Egunon, Joseba, hemen gaude Las Cabras kuadrilla, Inigo eta Aitor, Plentziko jaien inguruan berba egiteko, Sant Antolinietako jaien inguruan. Jaiak normalean hasten dira abuztua amaieran, eta hasten dira Antolintzu eta Madalentzuren etorrerarekin. Etortzen dira berez itsasadarretik, eta harrera egiten zaie hemengo plazan, eta gero ja botatzen dute txupinazoa eta igotzen gara Andramanizera, Gorlizeko auzo batera. Antolintzu eta Madalentzu dira berez bi pertsonai, herriak aukeratzen dituenak, jartzen dira udan zehar urna moduko batzuk. Bai, hori da. No? Estaketa popular baten bidez aukeratzen dire. Baina gelditzen dira 10 izen edo, eta horiek ja aukeratzen dute zehatz-mehatz Antolintzu eta Madalentzuen elkartea. 80. hamarkadan hasi zen hori egiten, Juanan Aranburu izan zen bere garaian lehenengo Antolintzua, eta gero ja Madalentzu etorri izan, eta bueno, gaur egun ere Antolintzu eta Madalentzu txiki daude. Eta normalen esaten dire Plentziako jende ezaguna edo Plentzian zeo zer berezi egin dituzten pertsonak edo lotura dutenak jaiekin. Txupinazoa baino lehenago, Plentziko alkateak ematen die makil bat eurei, eta berez makil horrekin simbolizatzen da jaietan zehar eurak izango direla Plentziko alkateak. Osa, nolabait Plentziko alkateak lagatzen du eurengan boterea. Hemen hau ja Andramarizen gauz, hau da auzo bat, eta Gorlizeko auzo bat, baina lehenbizi Plentzia zen, eta hau zen ardo pellejo edo txerri pellejo baten truke Plentzia Gorlizeri aldatu zion lursati bat edo. Horregatik Plentziako jaietako lehenengo egunean, ona igotzen gara, gogoratzen nola gertatu zen edo nola izen zen hori, nola egin zen aldaketa hori. Pellejoa izango zen, imaginago, estruktura da, kainzarranka moduko estruktura bat, sumeagoa, eta eramaten dute pellejo handi bat, eta berez, supuestamente hor ardoa zegoen, gaur egun ez dute eramaten ardoa. Txosna baten moduko gauza bat jartzen da, doakoa izaten da dena, bai janaria, bai edaria, eta ohorezko aurrezku bat ere dantzatzen da. Eta bueno, hori lehenengo egunaren hasieran egiten den gauzari garrantzitsuena izango zen, bale? Eta ja, berriro Plentziara bajatzerakoan, hasten dira ja ofizialki jaiak. Gu beti da nik parte hartu izan dugu, txikitatik, lehen beste kuadrilla bat geneukan, no? Bihurri taldea, eta mantendu izan gara gutxi goraera pertsona berdinak 30 inguru, eta gero jarrit izan dugu parte hartzen, gero ja nagusiago egin ginenean aldatu genuen izena, eta parte hartzen dugu antolatzen diren gauza guztietan. Jendeari gehien gustatzen zaion kuadrilla, jai amaietan ematen da hori sari bat, ez da? Ez da diru sari bat, baizik eta kopa bat, espartina bat da, urrezkoa, eta hori izendatzen du zen izan den jaietako kuadrillarik onena edo. Gu 3 aldiz irabazi dugu, 12 urte egin ditugu aurten, eta zenbat irauten dugun. Supertzen dugu ja urte askotarako izango dela kuadrilla, izena eta guzti, ez da? Andramanitatik jeitzi ondoren, gero ja gauean izaten da gautxuria, jendea kuadriak txurisma janzten dira, eta beste berezitasun bat izaten da San Antolin egunean koktelak egiten dira da berezitasun bat, eta orain erakutsiko dizuegu zer den hori. Guazen. Haupa! Haupa! 3 koktel nahi ditugu. Koktela da San Antolin egunean, egun berezian, hori jaiako egun bereziena, taberna prestatzen duten edari bat, oso ohikoa da koktela hartzea. Ez dakigu zehatz-mehatz zer daukan, bai hori da, sekretua dauka, taberna bakoitzak bere koktela egiten du, koktel txapelketa dago. Tabernarien artean txapelketa bat dago eta jaietako azken egunean sari bat ematen da saio koktel gozoena daukan tabernari. Venga! Guazen. Bueno, Joseba, badakizu, irailaren 2an, koktel eguna Plentzian, etor zaitezke dastatxera, eta topa egingo dugu. Topa. Venga, topa. Topa.